Partaidetza prozesu berri bat abian da udalerrian. Orain honetan Getxo Txukun Negurin. Proposamenak egiteko eremua honakoa da. Makaleta etorbideak, Abansada etorbideak, Neguri etorbideak eta Iboa etorbideak mugatzen dutena. Inguruko herritarrentzako kontsulta bat da, bertan hobekuntza obra txikiak egiteko ideiak aurkez ditzaten. Prozesuan parte hartzera animatu nahi ditu Neguriko zonalde horretan bizi diren pertsonak. Online egin dezakete zeuaz.getxo.eus plataformaren bidez, edo aurrez aurre etxeetan banatu den ebakigarria bete, eta horretarako jarritako hiru postontzi gorrietan utziz.